abesten hasi baino lehen, nahiari pasa emango diogu, eta gu jarraituko dugu hemen. Gainera gaurkoan, goazenekoekin ibili da hor dantza kantuan eta ikusiko dugu. Oso aproposa, claro. Goazen naia. Kaixo bikote, musikaren eguna behar den bezala ospatzeko goazeneko entxegu batera etorri naiz. Eta nire aldamenean Nerea Lizalde daukat. Kaixo. Zer ari zarete prestatzen, Nerea? Ba, goazen 11 birarako dantza eta besti berriak. Etorri nirekin eta dena erakutsiko dizuet. Torri. Pixka gehiago, eta hasiko gea. Bueno, Kimetz, Nereak kontatu digu hemen goazen 11 biran saiatzen ari zaretela, eta nik zuentzako galdera batzuk prestatu ditut. Prest. Zein da, orain arte ikasitako pausu guztietatik zure pausu izarra? Divertigarria iruditzen zait. Zure txanda, Ander. Zein da? Ander. Grabatu dago hau, Pixka bajoagoa, guapoagoa. Ze kamiseta polita dara maztu, ezta? Polita. Goazeneko kamiseta berria. Salgai eitb.dendan, ez? Denda.eus edo, ai. Txak. Kriss-cross, horrela. Pa. Ba, nire pauso izarra da. Koreografia guzti. Bai, eske bat bakarrik ez dauka grazia. 5, 6, 7, 8, bum! Bum! Ja holtzatik kanpo, ze pausurekin? Ja, badakizu zein den. Pixka, batxatita pixka bat horrela, ez dakit. Como, ez? Niri, esan beharra dukat ipurdia mugitzea asko gustatzen zaidala, beraz. Adibidez, asko gustatzen baina lagun hartzen taula, egite espagat. Bai. Vale, eta hemen... Guztia dago, nahia. Bueno, agian ez beraino. Ero bankoan nahiago duzu. Ez. Ingo dut espagata ja. Claro, Porque ja esan dut, eta ja iningo dut. Venga. Haze plazerra goazeneko aktoreekin egotea. Zuek ere beraiekin egoteko aukera izango duzue, abenduaren 1 aurrera hasten den kontzertu biran. Eta ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi izan eta muxu pila.